D ariketa honetan faktorizatu behar dugu emandako adierazpen luze hau. Beraz, badakizu lehenengo pausoa dala begiratzea ia biderkagai komunik agertzen den. Biderkagai komuna x gehi bat da, biderkatzen dago gai guztietan. Beraz, x gehi bat hori biderkatzen ipintzen dugu, eta hemen gako bat zabalduko dugu. Ia zer geratzen den orain, dena x gehi bat horrekin zatituta uzten badugu. 3x lehenengo gaian, ken x karratu, gehi, eta orain izango zen, x karratu, ken bi. Beraz, x gehi bat, gakoa zabaltzen dugu, 3x, ken x karratu, gehi x karratu, ken bi. Hemen minus x karratu eta x karratu elkarrekin ezabatzen dira, eta emaitza geratzen da, x gehi bat, bider 3x, ken bi. Ariketan, begiratzen dugu, ia gai guztietan errepikatzen den biderkagai komunik dagoen. Bai, badago. X karratu da. Biderkatzen ari da, gai guztietan. X karratu, biderkagai komuna dugu. Orain, zer ipiniko dugu hemen? Lehenengo gaia x karraturekin zatituta geratzen bada, x gehi bat geratzen da. Ken, eta bigarren gaian, x gehi bi geratzen da. Hirugarren gaian, geratzen da bi, eta x ken hiru. Eta izten dugu, gakoa. Orain geratzen da, x karratu, barruan, parentesia ezabatu egingo dugu, aurrian ez daukolako ikurrik ez zenbakirik biderkatzen, minus honek parentesiaren ikurrak aldatzen ditu, eta bi hau biderkatzen da parentesiko biekin. Azken emaitza geratzen da, x karratu, x, ken x elkarrekin ezabatzen dira, bi x geratzen da, bat, ken bi, minus bat, ken sei, minus azpi. Bihurtuko dugu parentesia, edalako beharrezkoa gakoa, eta hori da gure azken emaitza. F-en, biderkagai komunik ez dago. Ez dago biderkagai komun ateratzeko. Beraz, hurrengo pausua da, begiratu, ia adierazpen honek, biderkadura nabarmen baten emaitzaren itxura duen. Uste dugu, horrelako zerbait agertzen dela. Ez da egia, hemen jartzen badozu x karratu dozu. Eta hemen jartzen badozu zazpi, 59 dozu. Beraz, hemen x eta zazpi ipini behar dugu. Horrek nahi dago esan, hau dala A eta hau dala B. Beraz, gure biderkadura nabarmena izango da A ken B karratu. Ze ematen du A karratu ken bi AB gehi B karratu. Orduan, gure A x bada, x ken zazpi. Berbi. Gen. Ez dago biderkagai komunik. Baina, ikusten dut ere, horrela idaz daitekela. Zergaitik, hemen zer ipiniko zenduke? Ez duzu ikusten lehengo gai hau bi xen karratua dela? Eta
baten karratua da. Hemen, beraz, 2x eta bat ipintzen badugu, hemen daukagu A eta hemen daukagu B. Gure biderkadura nabarmena kasu honetan zein da? Gure biderkadura nabarmena da A gehi B karratu. Ze horrek ematen du A karratu gehi 2AB gehi B karratu. Orduan, gure faktorizazioa bukatzen da 2x A dalako gehi bat B dalako per bi.